Euskal Herria Bilduren ustez argi dago Euskararen aurkako oldarraldi judizial eta politiko baten aurrean gaudela. Eta oldarraldi judizial eta politikoa testuinguru politiko oso argi batean gertatzen da. Adibidez, hemen Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan hezkuntza legea eztabaidatzen ari garenean eta hizkuntzak ildo nagusi bat direnean, berdin balearetan edo Espainiako gorteetan kongresuan zehazki, behingoz gaztelera ez diren beste hizkuntzen debekua altxa denean. Eta ikusten duguna da, Espainiako ultraeskuinak, bai politikoak eta bai judizialak, ezin duela ikusten ari den egoera hau jasan. Horregatik pentsatzen dugu oldarraldi honi aurre egin behar zaiola, baina oldarraldi honi aurre egiteaz aparte uste dugu jauzi bat eman behar dugula Euskararen alde, eta jauzi hori gainera egin behar dugula herri bezala. Bakoitzak dagoen tokitik, guri dagokigun tokitik, gauden erakundeetatik, eta gaur kalean urrats bat, jauzi bat eman behar dugula Euskarak jauzi hori eman dezan. Eta horregatik gaur Euskalgintzaren Kontseiluari ere eskerrak eman nahi dizkiogu, gaur euskaltzale guztiak eta Euskararen alde dauden guztiak manifestazio honetara deitu gaituztelako.